goizetan Diana etortzen zen gure auzora eta Diana entzuten genuen eta beratzetik danborrada, musika, zalaparta, kolorea. Latxibiliterua, eta horretiko leharzon kuberua, eta natxa kapitaina orduan, eta hori zen egun handia, bizitzen genuen dena festan, eta ez inolako ikamika ez, gaizto ez on, dena batera. Hartu nion berari releboa banderana, eta egia esan txikitatik ere bizi izan dut pilo bat alardia. Nire bostanaiak, nire aita atxero eta zen emozioa goiz-goizetik dena prestatzen, etxean festa bat, eromen bat. Eta hori beti ala izan du da. Ba, eta izango da, ez? Eta izango da. Hori ez dugu inoiz, sentimentu hori... Hori ez da galduko, hori ez da es galduko. imposible. Alarden inguruan izan dut paper garrantzitsu bezalako bat, kornetin bezala. Guk bai bizitu dugula gatazkari gabeko festa, baina gure seme alabek ez? Ez. Eta pasatzen dela gaizki. Bai plastiko aurrean jartzen zarenean eta bai plastiko atzean, zegoen naiz bietan, eta pasadetela oso gaizki. Korrika alde batera bestera, ez honen buelta eman, porque heldu dire gaiztuak eta hasi dugu ikusi eta... Banderakin egon baruzu, praktikamente esaten dizutena egiten. Batean jaizkiel pasa garzunean, nik, oroitzapen hori dut ez, espaloira hurbildu, izeba, osaba, laguna, lengusinak agurtzeko, eta barruan tentsi hori eukitzea, hori batean, aldatzen dela egoera da horregatik. Nire gertuko jendea agurtu edo ez agurtu, nik ikusi nahi dudan zerbait, nik agurtu nahi dudan norbait agurtzeagatik ez dut zegatik egon behar tenso, urduri edo kezkatuta nork ikusiko nagoen edo nork ez. Si me dicen hoy por hoy, ¿te parece bien que una mujer salga de soldado? Sí, me parece bien. En el tema del alarde eres blanco o negro, ¿no? ¿Eres con nosotros o estás con ellos? No, yo siempre he defendido que hay 16.000 grises, 17 los que seamos. Arma pasa igo, gero jesten gara ikurriñakin, bandera hartzera. Horren ez dugu, ez da ateratzen bandera. Ateratzen da estandarte bat. Ez dago herriko bandera. Hori aldatu da. Privatizatu zenatik hori ez? Eta bandera hori eramaten zuen el concejal más joven de la corporación. Hori zen tradizioa. Non dago tradizio hori? Denorena zen patrimonio bat. Kendu egin digute. Kontutan edukiz privatizatzearen arrazoi bakarra izan zela Emakumeak ez parte hartzearen gai hori. Eta gustatzen zait, ikustea. Eta musika hori entzutea eta kolore horiek ikustea. Ez dakizu ez da zein den bidea, baina bai zerbait egin behar dela. Gatazko honekin, hain luze joan eta gainera eta ez dakit. Bukatzia, ez? Bukatzia, bai. Ibiztia zoriontasun eguna, Mairgin egun bat, Guadalupeko sortzia, boska egiten dela, Mairginari egun hori izatea, seinalatua, honegatik, eta ez izatea beste zergatik, eta denak ondo pasatzea. Herritarro gera horra saldu behar duguna gutxi gora bera gure postura edo zer pentsatzen dugun, edo zer nahi dugun. Ze jende askoko indikan, esaten dizuen, niri kostatu zait asaltzen nire iritzia, zenbait lekutan kostatu zait asko. Beti egiten dizute aukeratzea edo ez, eta adibidez esaten badezu nahi zula atera kantinera, ikusita jaizkibel, ja etzera horren parte edo ez duzu beraiek bezala bizitzen, eta hori niretzako ez da horrela. Nik bizi izan dut eta asko, eta jarraitzen dut bizitzen. Norberak eukitzea, ez dakit, pixkat palo edo iritzia emateko, hori behin dela grada nik uste. Eta nik uste denei kostatzen segula batzuta. Osa nire ez gaur kostatu zaitu nera etortzea, eta ez zuen ala izan da. Eta ni izan naiz beti probetiko ahi a tope eta esto, pero bueno, azkenean denborakin ez konturatzen zera gauzak ez direla horrela, ez dakit, zure pentsamendu bat baita aldatzen da, eta, beste modu batian ikusten dela, ez? Alardia beti alardia da niretzat, eta beti izango da niretzat. Baina, gatazka horreri, ez dakit, buelta bat ematia, eta ez dakit, soluzioa bilatu o... Eta hor ez dago
zuk niri ideia aldatu berdiazu eta nik zure ideia baizik eta zure ideiekin eta nire ideiekin zer lortu dezakegu, zer egin dezakegu, zer egin behar dugu, zer egin behar dugu. Hori bai, egin behar da, eta zuk esan dezuna, ez da hain zaila izan behar. Txuri bat eta beltza dagoenean, bai, beti bilatu behar direla grisak, ez dakit talde baterago besterago, konponbideak bilatzeko, baina baita behar dugu humildade puntu bat, pixkat ere txuria eta beltza desapartatzen. Pixkat bakoitzari merezi duen errekonozimendu ematea. Nik uste du jai bat dela eta denak ospatzeko. Hori da. Eta pausu ondo ematen badin bada, txilitokin nonbait ere jotzen badugu denak, alkarrekin behar bezala, denak uste dut tokia dagoela eta festa egiteko tokia denentzako. Ez gaizto eta ez denak igual.